Egunon, hemen dator HZUA motatako ariketen bigarren adibidea. Kasu honetan, autogidari batek daraman abiadura hauze da. Galgatu egiten dau, minutu bat baino denbora gutxiagotan, eta orduan azelerazioaren balioa ematen digu. Baina, kasu honetan, esan behar dugu, baldintza hoien hoietan, ze abiadura eramango duen eta gero zergatik izango den azelerazio negatiboa saldu behar dugu eta bilatu behar dugu amaitzeko ze distantzia egingo du denbora horretan. Beti bezala lehenengo pausua izango da dakigun datuak jartzea, zer den hasierako abiadura, zer den denbora, zein izango den azelerazioa, gogoratu galgatzen baldin badago negatibo izango da, eta kontrakorik esaten ez denez, hasierako espazioa da hasierako denbora, zero moduan hartuko dugu. Zer da bilatu behar duguna? Abiadura, kasu honetan zehaztu egiten duen sistema internazionalean eman behar dugula balio hori, eta egindako distantzio da espazioa. Egoeraren irudia egingo dugu, kasu honetan distantzia ez dakigu, badakigu hasierako abiadura zen den eta amaierako ere, zenba denbora pasatuko dan, eta badakigu abiadura norantza baten dela, baina azelerazioa kontrako norantzan izango dela, galgatzen dagoelako. Segidura mota da, azelerazioa baldin badago, negatiboa baina azelerazioa, HZ eta UA da. Ze formula dakigun? Bi hauek. Bai? Espazioari referentzia egiten diona eta azelerazioari referentzia egiten diona. Kontu zibili bergara unitatekin kogoratu. Batzuk kilometro ordutan ematen badigute eta beste batzuk minututan ba hobeto sistema internazionalera pasatzen badugu dana. Beraz, hemendik pasatuko dugu kilometro orduetatik metro segundotara. Denbora, badakigu minutu batek 60 segundo direla, beraz horrela aterako dugu zenbat segundu diren. Eta azelerazioak kilometro ordu berbi denez egingo dena orduaren baliokidea segundutan berbi egin beharko dugu. Eragiketa hau egingo dugu eta balio hau eman behar digu. Urrengo pausua datuak ordezkatzea eta ekuazioak lortzeko. Ikusiko dugu ze ekuazio hartu, eta ebastea. Kasu honetan, zehaztu behar badugu abiadura. Ze abiadura eramango du 54 segundo geroago, praktikoena izango litzateke lehenengo formula aplikatzea. Zeren eta badakigu azelerazioa zenbatekoa dan, metro segundutan, metro segundu berbi, hobeto. Abiadura da ez ezaguna, zerako abiadura badakigu zein dan, eta pasatu den denbora, bai. Biderkatzen pasatuko da zatitzen dagoena eta hemen kentzen dagoena pasatuko da beste aldera batzen gero. Egiten badugu zeragiketa konturatuko gara abiadura 0 izango dela. Beraz, denborari pasata gero kotxea frenatu da guztiz. Gelditu da. Bigarren atalean eskatu egiten diguna da ze distantzia egingo duen denbora horretan. 54 segundu horietan. Orduan, distantziak neurtzeko eta ebasteko erabiliko dugu bigarren formula. Hasierako espazioa 0tzat hartzen dugu, badakigu hasierako abiadura, pasatu den denbora, zein den azelerazioa, negatiboa, eta denbora. Eragiketak egiten ditugu, eta lortuko dugu zein den egiten duen distantzia guztiz gelditu artean. Espero dut lagungarri izatea.